Bote luzeko txapelketari gaur finalea hasikoa eta alde batetikan gaude bizkaitarrak eta Bizkaian aldetik Eki Fierrusta, Inar Ugarte, Egoitza Montegi, Lur Fierrusta, Aitor Arabidurrutia, Iker Kemiruaga eta Orue. Uribe. Eta Gipuzkoarren aldetik, Iban Jauregi, Iñaki Esnar, Andoni Zabala, Julen Txamuso eta Ekaitz Plaza. Orain, epaile jauna, Jose Mari Ezkerro, bota dezala txapa. Urdinak Bizkaitarrak, gorriak Gipuzkoarrak. Gorri